2012 urtean indarrean jarri zen etxeko langileen gizarte segurantzaren kotizazioak zatika egiteko aukera eta harrezkero arlo honetan naiz eta pausu txikiak izan aurrera pausuak izan direla esan dute gaur Bizkaiko etxeko langileen elkarteko kideek. Urte batean 1000 pertsona gehiago daude kotizatzen, 26.963. Dena dela, oraindik ere sektoreak kasu askotan ezkutuko ekonomiaren barruan murgilduta jarraitzen du, eta esan dutenez, gizarte segurantzaren barruan kanpoko langile gehiago dago bertakoa baino. Hemengo batek ez daukala arrazoi hori gizarte segurantzako alta eskatzeko eta da paperak lortzearena, ez? Bizkaiko etxeko langileen elkarteak esan duenez, hau gertatzen da bertako emakumeak gizonaren menpe bizi direlako, gizonak gizarte segurantzaren barruan egonik nahikoa iruditzen zaielako emakume hauei eta kotizatu beharrik ez dutela uste dute.